nere ustez euskara ez da identifikatzen gaituen gauzat, baitu ja nahikoa gauza identifikatzen gaituztenak. Nere ustez gehiago da jarrera bat, bizitzeko hartzen dugun erabaki bat, bere onura eta galera guztiekin. Azkenan, euskaraz hitz egitea egunerokotasunan baitu bere abantailak, baina baitu bere erronkak ere, eta barne indar bat behar duzu euskaraz hitz egiteko.